Txorien eta Rock, eguerdion eta ongi etorriak osteguna dugu. Txorien hemen da, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrietarekin, eta gaur... Espezia pila batekin. Txatzan! Eta gaurkoa bai dala erronka bat, ez dakit aterako dan, saiatuko gara. Ze konfiantza hori, atarako da. Nola aterako dan ez dakit. Vale. Atera bai, hori azkenean beti zara, sukaldariak aterako dute. Saiatzen gara ondo ateratzen, baina, bueno. Nik ingo ditut oiazko istar berezi batzuk, frejituak, ez? Gero olako ziape saltza batekin jungo dienak. Eta bereziak gero, bueno, ikusiko duzue, egiten goazen einean, ze badukate, bueno, ingo dugu dekonstruzio bat eta ero konstrukzio bat. Vale. Azalduko izut. Baina, bueno, kontatu zuke zer ingo diguzun, bigarren errezeta moduan. Ni bai, mega konstruzio bat egin dut. Bai. Eskalope bat egin biot. Baina, Armando izena dukana. Armando eskalopea. Hola, izena eta guzti hauka, Berezia da, bueno, detaileak gero. Eta Armando zer eskalopeak, ero behiak, seguriak gorri, txuri eta holan bai, baina eskalopea, errezetan. Bueno, nik detaileak gero emango ditut, zuriak ontxe bitxu, zela inbiozu errezeta. Bai, hemen doa gaurko lehenengo errezeta. Oiazko izterrak espezie aleekin batera lapiko batean jarri, urez estali eta 45 minutuz irakiten izango ditu. Atera, azala kendu, haragi guztiak kendu eta ezurrak gorde, eta gero haragia txikitu ingo dugu, eta hori patata birrinduarekin, gaztarekin eta beste espezieekin nahasiko dugu. Ore batekin, honekin lehen garbitutako ezurrak berriro istar itxura emango diegu, irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa eta oliotan frijitu ondoren ziape saltza batekin zerbitzatu. Orduan esan dako, egosiko ditugu espezia guzti hauekin gure istar hauek eta gero haragia kendu, bai? birrindu patata pure batekin nasi eta gero istarrean berriro itxatziko digu lortutako ore hori. Vale. Eta gero irinetik, arrautzatik eta pasatu, eta gehatuko dalako kroketa moda, baina heldulekuarekin. Oiazko izter faltsua. Bueno, faltsua ez. Justo izterren osai guztiak eta ezurra, bai. Bai, esan dezagun, izango dela gehiago, kroketa baten antzeko ore bat, berezian, zine, bexamelik eta ez duen eramango, patata egiten dira kroketa baita irinak ere egin beharrean patatarekin. Hori izango da, baina gero, ezurrean bilduta jungo da berriro, itxura emanez, guk ikusiko ditu eta izango dira istar batzu moduan, ogi birrinduti eta koska itean ikusiko duzu. Barrukoa mamurtua dago, biguna da, ez da oiazkoa bakarriz, espeziak eta gazta eramango du, eta orduan, bueno, a ber, ideia hori da zerratakoan ez dakigu. Espezia moduan, bi kanela dar, hiltze batzuk, kardamomo hasiak, gero piper beltza, eta jengibrea ere botako jo. Dana. Barrura. Urarekin estali, eta irakiten hasten danetik esan dakoa, 45 minutu ero, gutxi gora era. Gero, ura ez dut erabiliko, espezia hauek ez ditut erabiliko, hau izango da bakarrik hori egosteko oiazkoa, eta gero, bueno, ondo mamurtu alizateko. Julenek galdetze osku gidoian, gure gidoilariak, nola lor daiteke oiazko kurruskaria? Bueno, atzo Patrizia Bitelik, erakutsi zigun moduan, atzo arrautzen egin. Eren egun, itzein gehiago, aipatu genduen hori ez, horrekin, bikarbonatuarekin. Bikarbonatuakin, hori da. Bueno, irinetik arrautzetik eta ogi birrindu lan loditik pasatabe kurruskarik eratuko da. Baina egisa da, kurruskarik eratzen dela, hau, bikarbonatua, gasifikatzaia legami kimikoa edo horrekin, ze horrek bakarrik, gasifikatzaileak eta honek, ez die bakarrik erabiltzen gozogintzarako, baizik eta plater gasixetarako, bai. Honek itzen dagoena da, azkenean ezetasuna, oiasuak daukana bere azalian xurgatu, eta geritzen da, apurtxo bat, tenti haua. Bai. Eta horrek gero eragiten dago, apurtxo bat kurruskari haua bai, egotia. Gainera, ez dauka zaporerik, zaporia neutua da, berez ez dut zabe bai zaporia iragiten. Zaporia iragingo dana da, hemen txebotatzagun espezia sorta honek. Bai, nik egia esan, legunera ipatu nuen, entzunda neukan hori erabiltzezala, nik neuk entzunda neukan holan sukaldetan lanean da ibilina izanean sekula ez dugu erabili, bikarbonatuarena, eta, bueno, ez dakit,
zuek probatu etxean. A ber, egia da, etxe gehienetan bikarbonatoa izate du. Patatak hori, pausua egostearena, kendu dizuet, hemen indu dituguna da osorik, hartu, 40 minutuz gatzarekin egosi ditugu, eta eroin hartu, eta, birrindu ingo ditugu, olako pure pasagailu batekin, Oso, no. Nik hori trukua gasifikatzaileana edo, proba hau izan dut noiz honek oiasko egaltxotan. Bai. Orduan, oiasko egaltxotan, gasifikatzaia putxoa jarri, espeziak, olixoa eta, geruza hola kurruskari bat iten da, eta hori labian, 200 gradutara, 30-35 minutuan, geratzen da kurruskari da, ematen da frigituta dauzela, baina azkenean, koipia ixestu zurabiliz, labian doiaz, olixo pitin batekin, bakarrik. Beraz, alternatiba ona. Alatabe gaurko gure oiasko frigitua, beste alde batetik joango da. Bai, ez dauka ze kustirik olako ezerrekin, ez gaur da. Benetan, nik errezeta ikusi nuenean, esan nuen, ostra, hau probatu behar dut. Eta egia da, ni normalean txoriena ekartzen dituen errezeta denak edo gehienak probatzen ditut. Eta ez, hau frogatu gabe, orduan, esperimentua txorieneko... Baita txorieneko lankidiak die. Hauek, esan, utxuta daude, hauen abosa paiak. Ez diela asko kexatzen. Ez. Lantalde profesionala daukagu. Zerbait ez basai gustatzen disumolatzen dute, holan. Bai. Betetan hau, geixo betetan hau. Ez, nila gaur, ez, dietan jarri naiz da. Eskertzen dizut eta... Bai. Gailu hau, badakizu ez dauka, beti eskumatarantza imar da, noizean behin bi buelta eskerretara garbitzeko, koiara batekin bultza egin zapaltzeko eta juteko. Hemen, hau, irakiten hasi zaigu, orduan, jetxingo diguzua, eta esan dakoa, 40 minutuan ero egosi dago dira, Oso, no. Jarrai dezagulanean, nik, ingotzu galdera bat, zigor, ze entzun dotointxe, birala injan, bidixo bat, arakin batena, eta arakinak esaten dau, iruzur handia daula. Nik uste dut ez, nik ez dut, bai, bota, kontatu. Nik uste dut besta, ni enau ados besta, baina berak esaten dau, historiako iruzur handiena dala, arate gixetan, eta jendeak... Baina, arakinak berak esaten du hori, ero beragatik esaten du. Beragatik esaten du. Bale, iruzkinek. Berak esaten du, bale. Ez, iruzkinek esaten du, iruzurrik handixena dala eta ez dala, eta, tipua agertzen da, bezero batekin berbaitzen da, joda, segurozu, oiasko paparra. Oiasko paparra bai, pixatzen da. Esaten, nola nahi duzu? Zerratan, bale, hartzen du eta pixatu, ez? Pixatzen dau, kobratzen dut, ez dakit pixako da, kilo terdi, bale, 15 euro, imagina, pare bat, bale. Eta gazten da, xerratan mozten, eta gero, balixo ez dauen zatixak, bota itxutxu. Gantz pixkatero, kendo horrizkinan baduka, kendo iten dio, punta itxuzioiek, kendo iten dizkio. Ez urdura ukitzen badau paparrak edo oiasko osua izaten bada, kendo itxotza, bihar ez ditxun gauzak. Eta, pegatina bardina jartzot. Hau da, kobratzen dutzu, lehengo pixa dutzuna, naiz eta gero gantzak eta horrek kendu. Orduan, jendia hasi da, kexatzen hori iruzurra dala. Ni bintzat, ni bizitza osoan joanaz arategira, arraindegira, ez dakit pertsona hori joaten bada itxasapo bat hartzera. Pixatu itzen diote, eta salatak entzen diote, eta... Eta burua eta esurrak espasa garatzen, imaginau. Baina, kontua da, hori bestela zuk etxian, eta jazta. Kontua da, hori da, zuri xerratan mozteko lan hartu du. Hor lan bat gehiago hartu du. Beretzako berreztela erreza bizango zen, askarra bukatuko luke zurekin, hartu, jarriko zizun hor paparra, bildu eta, zenba da, honen beste. Eta ero zuk etxean hartu eta zu moztu zazu. Baina jendiak esaten dago, bidezkoa da hori, eurak ingo zabiena da, lehenko xerratan moztu, eta gero xerrak moztuta eta garbi dauzenean, horre pixatu. Baina orduan beste presio, baina horrezio kobratuko lan, ez dakit, hartu duen hori... Hori, itxasapuakin ikuste, zuzuk itxasapua egoten da, batzutan, ez dakit, 10-80, imagina. Baina, hartzen bozu, itxasapuan bustana bakarrik, hori egoten da, 20 pikura. Berdina pasatzen da, imagina zuk, eroste dituzula, orburu batzuk, alkatxofa batzuk. Alkatxofakin geruzek geratzen zara, hainbeste oztoken du estian, ez ebezekin, eixa erdixakin, baina, kobrauze kobratzen dutzue. Balio duenarek. Eta nun baitxen erosten baitxuzu, orburuak garbi holan utxean enbasatuta eta saltze itxustela, kobratuko itxuste,
logikoa dan bezala ez dutzu kobrauko lanik hartu barik. Claro, hor, bestela jarri beharko lukete zer da, oiasko paparra berean 4 euro, oiasko paparra landuta, xerratan erodan alakoa, 4,50. Bai, nik ez dut logika asko pentsatzen eta hori da jende ez dana jun sekula erosketak egiten, oina zidienak eta... Baina zigor, eta tartean dago gure lan, ziur, atzean dagoena, ez da ibiliko urruti, gure lagunta. Ez da ibiliko urruin. Eta, baina askotan, igual da, otxura falta hori, arategira joatekua, edo bai, presixotan fijatzea zezu, presixotan supermerkatuan oitxuta bazauz erostera aragisa, eta fijatzen bazara bandejetan be, oiaskua osorik erosten bozu, 5 eurotan, 5,50 marrien da, ointxe bertan, erosten bozu oiasko paparrak, 7,50, 8,50 dauz. Erosten baitxuzu gainera, paparrak horrek, xerratan moztuta ja, igotzen batzu 50 sentimo. Orduan, hortan be... Eta iztarrak saltzen dizkizute, ez da ize presiotan, da iztarrak ezur gabe, normala da moduan, garestiago. Orduan, hor lan bat egon delako, lanketa bat egon delako. Hori darian eitzen dago, orduan. Eta untxiarekin, denarekin berdin da. Horrei iruzur deitzea, nik pentsatzen da, bidezko lana ordaintzea. Bai. Bueno, hau argitu da, guk arakinei arrazoi ematen diegu, zei izazue zuen lana ondo egiten, eta guk jungo gara jarrituko du zuenera joaten, eta zuengan konfiantza izaten. Nik hemen bukatu dut, buelta. Ikusatzu bai? Eta hoi, bueno, ezerrez, patata purea badaukagu. Hau, bueno, una. Eta, honek hemen jarraitzen du irakiten, da zaigi dezala hor irakiten, ze orain di beste, 35 minutu falta zaizkio. Bien bitartean, egin alduguna da, hartu eta etxetik egozit ekarri duguna hemen jarri. Nien az trampazale bakarra dugan. Ez dena, tramposo batzu hemen, trampati batzu. Eta asmoa da hori, hartu, eta hori txasia. Baina, bola moruan geratzen da edo gehiago zapalduta, ose? Asmoa da, hau txiki moztuko dugu. Bai, patatakin hasi. Purearekin, gaztarekin, eta hemen dauzkadan espeziekin, hau da, baratxuri lehorra. Baratxuri lehorra daukat hemen. Piperrautz gozoa. Tipulautz lehorra. Eta piper beltz zuria daukat. Gaztarekin, patatarekin eta honekin, dana nasi, horrez udurretek sartzen baiatzu, atxuzingo duzu. Piper zurixa... Piper beltz zurixak atxizinare zingo duzu. Hartu, landu, eta holako ore trinko bat. Eta horrekin gero, hartu, eta plop. Osa, testuria egon bida? Krematxu izango da, koska egitean, osa, izango da, korroketa bat bezalakoa. Baina trinkoa gero borobil geratzeko eta ezapaltzeko. Bai, asmoa hori da. Ekusten badugu, ez tala geratzen menitxatzila, bola batzuk ingo itugu, irinetik. Irina gainabe piperrotza bota didala. Edo bola batzuta txupatxusa. Zigoren, Bueno, kreatiboa izan bida, baina. Holan, hartu, kendu ingo diola asala. Asala bai ez tozula erabiliko. Asala ez dut erabiliko zertako, bitxo hemen lehen patatan asala kendu duan hortan, utziko dut hemen. Eta, aragia. A ver. Bai, eta gero salda hori... Salde hau ez dut erabiliko zertarako. Erabili aldugu, Oso espeziatua da, baina... Oso. Usaina, Patri, hartu usaina. Usaindu. Usaina, ez, hombre. Usaina, kanela da. Jo, lehen egon gara lantaldekoak hemen, eta joneri eta aldezeri erakutsi diet, begiak itxita, eta esan dute, konpota. Bai. Egia da, kanela dala geixen nabarmentzen dana? Bai. Ze besteak, bueno, bakarra momoa eta bai, bada hor, bai, piperratzak, bueno, esan. Ez da salda bat fideuekin eta arrautze gozixekin zerbitzatzekua. Ez, baina, bueno... Baina, igual, holako egin behar badozu adibidez pastela bat, pastela marroki bat, hor berdan badago oiaskua, azukria eta kanela sartze dutzia, holako baten oso ondo joango zan, adibidez, oiaskua egosteko, edo lako lago, bai. Interesantia. Jo, da hemen dut, kanela eta... Hori behasi da. Bai, karo, zurgatu egiten du, eta hasi egiten da. Bueno, bani jarritzen dut hemen, mamurtzen hau, eta gero esan dako hau hartu, eta robotean, laban batekin, txiki moztuko dugu, azkenean, bueno, nabaritzu nahi ditugu, hau esatiak, hor purearekin batera gero, nabaritzea pusketak, baina aldan eta txikien moztuko dugu. Zenba demoraz esan duzu hau? Horrek, 40 minutuan, egin da gongo dira. Oso ondo. Oiaskoekin eta arategiakin jarraitxuz, bakitzu badagoela errezeta bat oiaskoa
euskaldun erara, euskal erara. Hori iparraldean ere ez dago ero hortik. Ez da nik hemen txorien egin nauena oiaskoa batzoki erara markexa para berera. Ez da bez oiaskoa, behintzat arrasaten, ez dakit zure aldian izango zen, herri bazkaixetan, beti oiasko esaltzan. Txilindroi erakolako zerbait egiten da, normalian, zer erreza da prestatzen? Hori gu, herri bazkaitako oiaskoa, guretako, eta beti balona antzerako izaten dana. Hori be ez da, bada iparraldean itxen dana, espelaltako piperrakin, holan gixatua joaten da, gero Baionako urdaiazpikoakin eta ardigaztakin be bai, holan batzutan zerbitzatzen da. Beraz, deitzen gako euskal hona oiaskoa, ikurriñako kolorea. Kolorea gati da, ez? Gehien bat. Piper berdia. Gero piper gorrixa espeletakoa, eta, bueno, oiaskoa txuritzat kontatuko dugu. Bueno, bale, eroste dizut. Bai, ez, horixa eta txurixa ez, txurixa hartuko dugu, nahiz eta gero larroxa izan, larrox kolorekoa, baina, bueno, guretako ikurrian koloreak bertan dauz, eta ala ditxiko zau. Egixa da, iparralden oso ohikoa dela piperra da. Ez, piperra da holan, piperrak ondo erregozitxa tomatiakin, eta itxen dago, bai, oiaskoakin, arrautzekin bebai oso tipikoa da, egalusiakin. Legatzaren guarnizio, legatza arrautzestatuta piperra daun bat aldamenien daukala hori da, goimaiako jatetxe batetako manjarran. Eta hori gisa ezin da falta, Tana guztitzeko eta. Gero badau, Proventzako eta Oksitaniako eskualdietan, badau, eurak itxen dago pisto antzerako bat. Eta, bueno, hori be, ez dakit, guk euskaldunok badakitzu, beti, gure gana pentsatu dugula eta zakit gure inspirazioa izan dan, baina batzuk esaten daue, torrela euskal piperra datik. Eratorria dan, holako pisto bat. Caprese ensalada euskalduna da, hori euskaldun batek asmatu zuen, gero italiarrak esan zuten, gure koloreak ere badauzka. Eta beraien dako hartu zuten, baina gurea da. Eta mozzarella gaztan bera zan. Gaztan bera zan, bai. Albaka perrexia zan. Bai, baina koloreak. Bai, gurea, caprese gurea. Hoi da. Bale, hau, kanpora, eta oin esan dakoa. Hartu, laban batekin, robotarekin era, eta txiki mosten jungo gara, gure oiasko izterran haragi guztia. Eta hau, gogoratu gero jungo dala, begize egin dut neurriak hemen, orduan, patata purearekin nazten jungo naiz, espezia botako izkio eta aurrena hor dauzkadan espezia guztiak, gopor batean jarriko ditu dena, eta gero patata purea botatzen jungo naiz, nazten jungo naiz, eta hori, gur nahi dugun, holako plastilina textura lortzen dugun, plastilina, gaur egun, horrek plastilinakin zer zeukan, zerbait, zapore txarra zeukan, ze bestela umeak agora sartuko zutela, badauka galako zerbait, karo. Naiz eta zapore txarra auki, badauzume batzuk ondiokan janitzen da benak, eta txitxiria zuberreti sartu, goraino. Hori zen, nire lagun batek, gaiz aldatzen ez, baina jatian eta, asaskala jate izitzun. Nik daukatu hori. Eta naiz eta hori gero, aparatua jarri zotzien hauan, da esan zotzien, aparatuak ina jendeak ez da itzen ze, zaiagoa da, alata beberak itzen zagoen. Eta erosi zen nolako, asaskalak margotzeko, margo bat edo, berez zana, hain zapore txarra zaukala, baina, atzera itzen zautzula. Alata bebe, txikita, esaten zauen, nik naixea dutan zapore txaba izatea, ez da, zuk asaskalak ez dozu zaporeagatik jaten. Ez dozu, itxen dozu, igual urduritasunagatik edo itxuragatik, Ja, baina horrenako erremedioaz, nik horatzen naiz lengusuak eta nik oraindik horregun, askasalak ez ditute gure izekin uste sekula mosten. Eta zela ito dozu, aguakin? Beti. Beti? Itxura esaiatu, dago markotitzen zizkizuten, krema batekin, da krema horrezekoen, kriston zapore txarra. Hori esatu. Txarra, baina esan hori txikitan, eta nire lengusuaketan jarraitzen du, nik ez ditu batzuk oso bairaino jartzen dituz eta hori. Ez da exageratua. Mostia beste batzuk egisa da Bai, ni konpontzen juten naiz, bakit ez dala egin behar, horren hartzen dut, mukia jatearen oitxurak endu nuen, kostatu zitzaidan, baina, hainor ez da perfektua, zeingo diu. Lagunok, behitu, nik bestea ikustean nahi dut, utzea zue hau dana ondo txikitzen, gopor batean jartzen oiaskoa ondo txikituta, eta ero jarraituko dugu esan dakoa, espezia horiekin da gaztarekin hasten, eta patata purearekin. Eta ea, ze forma ematen digun gero. Bukatu dut, hemen daukat, gure oiasko guztia txikituta eta esan dakoa. Baratxuri, lehorra, koiarakada bat.
kipula lehorra, besteko jarakada bat. Gero, piperrautz gozoa, kasu hontan. Bat eta erdi. Eta piper beltz zuria. Hola. Hartu, eta hau, beldur gabe hor, baita ere. Gazta, mozzarella gazta, botako diogu. Eta 5 gramo erolan. Hori egia da, nagetzak eta etxekuak itxen dituzuenean, beti mozzarella gazta edo gazta krematxua edo lan, eramaten da biela. Patata behi batzuta, baina esnekiak olan gazta lehunak eta beti eramaten da. Alfean, gorputza mototzak krematasuna bebai. Bai, eta hemen, arrautzen bat, baina nik uste dut honek, nik uste dut biltzeko patata egosisak olan ezetasunak engotzala, Eta gero, kontua da, azkenean, hau, behin, trinkoa geratzen zaigunean, irinetik, arrautzatik eta ogi birrundutik pasatzean hori frigitzean, hori ez da desmontatuko azkenean, Orduan, hau, ondo nazi, gatz puntua bitu gatzik eta ez dio bota. Bai. Gatza botako dugu, bildur gabe. Eta, jarraituko dut, hau, nik uste dut, hobena eskuekin ingo dala. Ze horrekin nabarituko diot, beste koiaraka bat botako dut, horrekin nabarituko diot, ze puntutan dauen testura berri. Beste lehenko froga, atzamar batekin. Hola? Bueno. Ez. Itxain, lasai, ointxe. Landu. Torriko da. Bueno, ez dakit, hau, zuk jarriko zinen oran zure jatetxeko menuan edo, ze Donibane Loizunen badabiz jaialai zagardotegian jabe berrian bila. Iriak, udalak deialdi batein jau, eta lizentzia bat, zabaldu da, 5 urtekoa. Bai? 5 urte eta 5 hilabeteko iraupana dau, hau da, 2030 urtera arte, eta, imaginatzen dut, enpresa edo pertsona desberdinak urdinduko zela, proiektu desberdinakin, hango bertako tokisak kudeatzeko. Gauzia da, baldintza batzuk badauzela, eta hau izango zen, eskaera osasuntxu bat itxeko, sasoikua, bertako produktuekin, kalitatezkoa, ekologikoa, euskalduna. Beste batetik, aldaink eta kopuru gutxien ondakinena botatzea. Sortzea. Eta horre bitxak die. Beraz, ez dakite, zu gai zauzen, edo... Ez, lana baukat, eskerrik asko, sentitzen du, baina lana txorineko nire ikusen zulei. Burutan, edo... Bai, klaro, hori etxean proposatuko dut, astean zer lan ingo dela, eta aste bukaeratan ere jatetxe bat. Guretako ez da, baina egisa da, proiektu politxa dela, baina alatabe lana da, lana ez da txantxa bat, ze askotan, holako lizentziak eta agertzen die, eta gero ez da, ez da ino ez aurkeztu. Bueno, eske, hori lana be, atara inbida, sakrifikaua da. Lana da, eta beti nik esatu behitzu, zuk zerbait, nire esperientzia, ero niri tortzezean. Jatetxe batean holan inbar bauzu, eta horrek aurre jutea nahi baduzu, zuk inversori izatea eta bertan dirua jartzea ez, norbera han egon behar da. Eta ordu asko sartu behar dira, hasiera. Eta gaina zagardotegi batek, bauka, jatetxean lana, eta zagardo gilean lana. Gaina jakin inbar, zagardo inbar dute? Bai, zagardo egin bida, bai. Orduan, edo zeinentzako ez da? Hori da, da oso espezializatua. Bagizu zen maten dauen honek? Zer, hau da, pelikuletako... Hori, WhatsAppeko oi asko izterran emogia? Bai. Horren tankera dauka? Betxo. Horan, borobila? Bai, perfectua. Hori da. Hau, ikusten duzu, itxura hartu du, asmoa da oin. Hemen, irina hor piperrautza daukan honi, nastu ingo dut, pasako dut hemen dilelengo. Gero arrautzatik eta gero ogi birrindutik. Eta gero frigitzen jungora. Orduan, horrek ikusiko nauzu egiten, gero utziazu hauei forma ematen. Eta zigore gisa da, osagai guztixak kozinauta dauzela, patata egosisa da, oiaskoa bai egosisa, orduan... Gero izango da bakarrik golpe bat olan fuerti emotia. Kurruskari egoteko. Kurruskari kanpotik. Baina kozinatzeko ez da falta. Bai, agian txikiagoak ingo itxutez. Guztote, barruko. Igual bai. Ez dakik gero nun frigitxiko izuzu, baina, bueno. Ikusiko, ontsa gatoz. Kaixo, hemen gaude txurienetik zuetzako Euskal Herria zuzenean, Patrizia Pitelirekin. Kaixo, Patrizia. Ontsa gatoz. Bueno, hemen gaude, gure izter faltsuak. Ez da egin faltsuak. Eta bolak. Eta bolak egin ditu, bai, azkenean, hombre, izterrak erabilitu.
gehi patata, gehi gazta, gehi ez da izan, orduan... Bakarrik azurrak erabili da zinun, ingo zinun olako... Hori da, oso lodia geratzen zen, da gero, Patrik esan duen alen, danako sinatuta dago, baina beroa barrura sartzea nahi dugu. Orduan, hemen pasatu ditugu, esan dakoa, piperrautza eta irinetik, gero, arrautzatik, hau honek, beti kroketak itxitu moduan. Ogi birrindua, eta hemen daukaz sartagin bat, ondo beteta, nahi duana da ezibili aldala bueltak ematen, hor behin sartuta daudenean, eta falta seguna da, ziape saltza bat ingo diuna, oso sasaia, non ingo duna da, osai guztian, hasi, eta lista. Oso da, lista. Hemen dago, piper, hau da, baratxuri lehorra, ospina, biko jarraka da, ziapea, biko jarraka da, eta estia, biko jarraka da. Oliba olio txorrota da, on bat, eta hau, ero jungo da, naztuta, eta hor bustitzeko, patata frijitu batzuk ere, ondo geratuko ziren, baina... Onartzen ditugu. Egonitzen ekartzeko paketekoak. Gero nik egisa da, frijitu behin biotela, beraz, sartagin hau ondo torriko jate. Bai, utziko izu. Gero olixua iragazi, eta... Bikain. Eta erabilikot. Bueno, kroketak eta itekoan bakizue, garrantzitsua, olioa beroa egotea. Kilore olioa, bueno, enei sartuko hortan. Bakoitzak, etxean daukana. A ber? Bueno, berotxua gustatuko lehitzaiake, baina, bueno, zema jango itugu, biteli? Bi. Venga. Sartuko du bolatxoa bai? Pare, bola sartu. Emon, honi boosteri eman tope turboari. Hau, jasengo du pixkat. Eta esan dakoa, oi? Bitali, hori hotzituko diazula. Baina egia da gero, altzatu egin da, eta oin erdi estalita daude. Hori da, horregatik egin dut. Eskarrik asko. Koiara pasatzen baiazu, Patri, jongo nahi zen oin da. Gopor bat baukatzu? Hemen daukatau, katilutxo bat. Esan dakoa, hemen botako ditut. Oliba, olio, Virginia extra. Gutxi gora era, lau bat koiarakada, ni grazia ematen itentzun da, zukaldere. Lau koiarakada botako izkiogo. Lau koiarakada botako izkiogo hemen, lau bat bakarrik, lau botako izkiogo. Subkalkulatzen da zulako, Eta bota. Bueno, ez, hemen gutxi gora lau jundiria, laro eba gramo. Gero, baratxuri lehorra, ospina, biko jarraka da. Ziapea, hau bitxia da. Gazigozoa. Ziape saltzatek ziapea eramatea niko bitxia izaten da. Diongo ziapeak. Bakizu, apunta dutela errezeta bat, idatzi dutela, guk gure ziapea propioa egiten. Eiteko guk? Bai, nik eingotena. Abitxo, hori sekul ez dutein. Ona, bideli. Ona geratuko da, edo ikusiko. Eta ziapea ziak eta lortu dituzu? Bai, lortu ditut, eta, bueno, igual datorren hilabeterako da, ze probak inbi ditut etxean, ze gaina lehengo hartzitu inbida, gero irabiatu, da, nahi proba desberdinak egin, beraz idatzi do, baina hori, ez dakita pirilako, martxorako edo. Oso, no? Aurrera hau. Bueno, ikusiko huia zelan edatzen, txorieneko ziape eta hori, eta hona atatzen bada, Patri, texente ingo dugu, segur, azkenean txorienez ziape erabiltzen dugu, Hauko, itxura. Bolei be. Bolak, bera, oie, azpian daude, Bueno, hemen, plater handi bat, paper hemen daukat, plater handia gero zerbitzatzeko, eta, bueno, gure, a ber, zeitxura, ateratzen duten. Ona? Ez dakiu, a ber. Itxu? Bauka itxura, Bai. Ematen da, bai. Perfektu egia. Ez? Ez da holan, ez da izter perfektu egia. Nala, holan, baina, bueno, a ver. Hemen gure bolak, itzaldu ingo duzua, azpian dako eso, eskerrik asko. Hau, atzera, baina hemen iskina ontara. Bai, igual urtzik. Bai. Eta, a ber, Taki nolain, gainetik, hau iskin, betxu. Hemen bertan, Patrizekero, ura hemen sartzeko, hau eskuekin jan behar dan zerbait, ez da zuzen, dala? Betxu, gatzik, estio bota, piper beltza, estio bota. Horrekixa platerana. Hemen errazera jarri zuet, 5 buelta arrabolanak.
6 bat joan dira, baina, bueno. Eta, oin. Bat. Bi. Eta. Hemen dauzkazue, gure oiasko izter frigitu bereziak siape saltzarekin. Nik zure baimenak izigor, hain politxak ikustitxut, igual bola jango izu dara. Bai, baina hau... Baina nik hain bendi jango, baina janin barra. Bai? Bai, Patri, hau probatu inbarra, erakutzi inbarra. Ze jentea bate norbaite jarriko zuen, oi, eta hola, ja zei, jasko. Bitxu gaztakinta. Izter politxak. Xona. Osa, ze samoratea zaizun, Biguna, arakia desein egiten dagoal. Eza da? Oso gotxua dagoela. Bo. Krematxu. Siapiak inoz ondo doia. Bai. Toen. Zein zan zurea, zazan? Neria, eskalopia Armando erada frigitxua bai. Gora, Armando. Lehenko gunean olixua aprobitxau inbizala eta ez. Bueno, erdixa bota dugu, arraskatik, ez? Atre... Gorde dugu. Potondi bat gordetzeko. Hori da, gorde dugu. Bueno, gero, erabiliko dugu. Eta, hau iragazi dugu, eta ontxe, berrez erabiliko dugu gaurko errezetarako. Eta nik eskalopia ingot, baina ez da edozein eskalope. Honek izena dauka. Julenen aitxona bezala. Armando? Armando zan? Ai? Armando eskalopia hola nahingot. Aragisa irinetik, arrautzatik eta ogibirrindutik pasako eta frigitxu. Aldi berian sartagin txiki baten kaparrak frigituko ditugu, iragazi ondo lehortu eta gorde. Xerran gainean boiur krema jarri, gero arrautza gorringo bat eta azkenik kaparrak frigitxuak. Beraz, simple-simplea da. Ze boiurran krema ja, gaur egun potietan eta etorten da, berez... Baina, berez, Armando, hau, deitzen zaio, xerra fina eta holan, ogibirrindutik eta pasatzeai estilo horri, Gero, lagungarri moduan da, eramaten dituen ezberdina da, eta hau da, 1970 urtean, hor, La Ancha taberna, hor Madrilen zeona, juntzan argentinar bat, eta eskalatu zion. Eskalopeoa nahi dut, fin-fina eta haundia. Armando ditzen zan. Eta bera, Armando ditzen zan, bai, kontua da, atarazola hartu zuen sukaldariak, fin, anxerra moztu zuen, gaina gero hartu, eta pan, josi hone sartaiarekin, golpiak finago eta gehiago onditzeko, ogibirrindutik eta pasatu zion, eta gero hartu zuen paella ontzi bat, eta han frigitu zuen. Horren handia aterzen, sartaian ez zitzaiola sartzen. Orduen, paella ontzi bat hartu, eta Armando, zerbitzatu zuen, zion, eta, bezero honek kristoni irrifarra egin zion, eta bere omenez, jatetxeko nagusiak eskalope honi bere izena jarri zion. Duela 50 urte baino gehiago gertatu zen hori, eta oraindik gaur egunan, Armando erako eskalopea, zerbait ulertzen da, dala azkenean, nola daue Asturiesekoa? Katxopuan edo? Katxopuan antzekoa, baina bete gabe. Haundia izan behar da, eta ogibirrindutik eta pasatua, eta gero, esan dago, hor, Patrik lagungarri hauek jarriko izkio. Euskal Herrian, begotxu. Euskal Herrian hau izango zen, holako, tamaina ontakue izan da, omentzako razio bat, hemen, ez da gizu. Hau txikia da, hau da, pertsonako bi edo. Hor, katxopuak eta josei esenean Asturiasera jaten, hor, aukera tamainua, ez da gino frikituko dituzten, ziur paieran baten edo. Ontzi berezi izan dute. Euskal Herrian armintzan bebai basagoen begotxu. Hori, aipatu zenean inoiz, nire izan sekula begotxu. Ja, itxitxa, ja ez da... Igual jabez aldatuko zain da jarraitzen dago, baina, jubilau ziren. Bai. Eta bai, anatzera zituzten haundixak. Sukaldaria, bertako sukaldarien sekretuera esaten dute. Txala aragia erabiltzea gomendatzen dute, xamurra guadalako, gero esandakoa, ondo zanpatzea, horrekin bere zuntzak eta apurtuko ditu, eta oraindik era xamurra geratzen zaigu. Olioa bero erabiltzea hortarako, eta azkenean sartuta atera da, bakarrik kurruskari utzi nahi dugulako, eta ez dauka beste misterio handirik honekin. Eskalope bat, argentinar banten omenez, eta badaukala bere historia,
eta holako zenbat errezeta daude, horrelako, izen, bitxi, esatezun, nundik ete dator, jatetxeko izango zen, ez. Izena daukanean beti da. Edo jatetxeko izena. Edo bezero baten izena. Edo, kondexan baten, sukaldari izana. Olako... Zenbat ekarritxu, bello, hemen ekarri behar dondik, beste errezeta mitiko bat, tipikoa gure ostaleetan ematen dana, Chateaubriand. Prestatu behar du, eta Chateaubrianda berez da azpizunaren, azpizuna da, Chateaubrianda azpizuna da. Behi azpizuna. Behi azpizuna, atal ezberdina dauka, irutan mozten da, atal lodiari Chateaubriand deitzen zaio. Eta Chateaubriand omen da, konde bat erozan, erolako jauntxo bat, eta haren atal gogokoena hori izan da, hortik Chateaubriand izena. Baina egiten ziona sukaldaria zan, eta hemen, egitena normalean puntuan gutxi egin da, pieza osoa labean erreta egiten da, eta jarriko izuen nik txorienera, eta olako biarnoko saltza batekin, zerbait berezia, gure garaiko, ni bezalako zahar baten garaiko errezetak. Zaharra ez, esan otzun. Txaga eta txaga. Zaharra ez, esan otzun egunean. Vintage. Vintage. Jaro. Vintage. Horda, zaharra da Alberto ni vintage. Alberto ya da vintage coupage premium. Bueno. Bakizu zesa hortan lehen. Iruzkin moduan jarri du, ero zuzenean esan dizu. Ez, zuzenean ez hozta, bere azkenengo gunean, zuzendari dala, aurten jubilatzen da, da azkenengo programan atarako dala, gurekin. Bai? Bai. Betxu, ostra! Artefaktuan agertu Borduan arrautzarekin zerbait inbarko du. Alberto tartean arrautzarekin zerbait. Bere jakiko gustokoena, arrautza, gaina, gozatu iten du, jaten duen arrautza. Bueno, iruzkinana. Gizu, Italian jendeak egindako iruzkinek, negozioei buruz, iazko urtean, 6 eta 30 galerak ekarri zizkieten estabelezimendu hori. Iruzkinei, badao jente bat, Patri? Iruzkinak hori, jatetxe batera soiezenean, da idazte dosunean interneten, hau gustau jat, hau gustatu zait, hau ezai gustatu, eta jendeak hor libre daukala, orain arte Italian bintzat ez, hemendik aurrera ez, baina hor libre dauka jartzean nahi duena. Egia izan, ero ez izan. Eta horrekin kontu zibilia behar da, ze mina hundien aldiote jatetxe batera, ez? Orduan, kontua da, horre Daniela Santatxe, turismo ministrak, esan dutela, hemendik aurrera, edozein iruzkin ezingo dala hain. Hartu, eta iruzkina egiteko, zuk jatetxe erotoki horretan egon da gero, 15 egunetok tartea daukazu hori idazteko. Vale. 15 egun baino pasaba dira ezin duzu. Gero, zerbait jartzen baduzu, izan behar dituzu datuak, zeintzuk esateko hori zehatza direla egia da. Ez, bestela, edonor kaldau idatzi, ez? Hori da. Imagina, ondoko Javier txartu jauztegat. Tortilla lehorra dau eta hile bat aurkitu nagoen da, gezurra alda izan. Bai, horretik. Ero eman zidaten lebatza beharrean, saldu zidaten, ez da, karioka bat, eta presio berdinen, ero olako zerbait. Bai, argazkisa edo... Behar dituzu hori da, kontrastatu aldan zerbait, non zuk esaten duzuna egia da. Ni normal editzen zait. Gero, iruzkinak ezabatu inalko dira. Zeberez, antza ezin dira ezabatu. Eta iruzkin bat ikusten bada faltzua dala, ezabatu ingo da, eta baita epe bat badoka. 2 urte baino gehiago baduzka iruzkin batek, epez kanpokoa dala ero, onartzen da, orduan hori ere ezabatu inalda. Ez da betiko geratzen. Orduan, nire ondo iruditzen, zaizen eizu, esatea, ze... Nire, bai. Bakitzu ze esango nauen Nikolan horrei gehitzia. Bai? Zeni, bakitzu, fidatzen azadidez, bada bolan, portal bat oso ezaguna dara, hotelak eta erreserbatzeko. Bai, ez? Horrek, adibidez, iruzkinak bakarrik alda hori datzi, hotel horretan geratu danak, hau da, zuk, alojamentua, reserva hori biozu, hortik, eta gero, usten dutzu iritzi xa emotia, baina lehen hau ez. Zanik izot, karo, interneten gauza askotan,
Karo, ez dakixe hori jatetxean egon zaren edo ez, da orduan... Bai. Horretik, zuk... Arriskutsua da. Horretik, zuk demostratu inbartozu hor egon zarela, eta zer egin dizuten, zer eman dizuten gaizkio, zer egin duten gaizki, zuk hori jartzeko. Ez dakit zer, zuk esan duzuna. Somorro bat zegoen nire sopan. Bueno, somorroaren argazkia atara eta erakutsi zazu. Ez esan, ez dakit... Ezin duzun esan, sopa oso gazia zegoen. Bai. Hori egi esan, bueno, hombre, hori... esan zeike, baina... Esan bai, baina gero nola demostratzen duzu, ez dakit, zure tensioa, urrengo eguneko tensioa, altua daukazula, hor hartuta bira nola daukat tensioa. Bai. Ez, baina, bueno... Gure eskalope dotoriai, aputxo bat jarriotzat kaparrak, eta frikitxuta geratzen dienean, kurruskari geratzen die, eta boiur kremakin. Nik uste oso ondo doia zela. Eta batez ere kaparra irten bideo bat emateko. Hori, ez tartarra injogula ja, Claro, alternatiba bat bilatu bijako. Eta honi jarriko txau, isa, eta altegate. Jarriko txau... Gorringoa, bertan gainean. Hori da. Eta hau izango da, gure... Armando Txoriene bertzioa. Hori da. Això. Hori da. Norbaitek esango du da. Alesek ez dakiz zelan ez da. Eta probatu alduzu arrautza hori frigitzera. Bueno, motel. Baina ni... Hau duen saltzarik onena. Bai. Eta ikutu berezean eba duzue, hauen nola da, sojan ondutako... Hori da. Ondutako, baina bestela be... Baina beri hortan. Bestela be, tartarretan eta hola nataratzen da, Bai. Ero, oino naski bat iten duzue. Arrautza gorringo bat gainean jartzen diozue, eta gero hemen azkenean bere beroarekin hori kosinatzen ari da. Bai. Eta arrautza gorringoa, eta mapiku gradutik gora azten da egiten. Eta hemen txe, gure, Armando eskalopea. Alde, honek moztuko dau? Noski, xamurra da. Ja, baina honen labanak ez dakit oso rotzari. Hau zertako di orduan, holan gurina emateko bakarrik, ero... Egia da badu jatetxe batzuetan berezia dauzkatenak haragian dako, da... Bai. Esaten nuen, zeratik hasi da erditik, eta arrautzari nahi dio heldu. Hombre! Ez dakit, Ja, ba. Goiurra, arrautza, kaparra. Alesek esaten duen moduan, eta kaparra gabe probatu duzue? Oso, no. Ez esango ba. Eskalopiak, beti? Bai. Bakitzun, senarrak daukan teoria bat. Eskalopian izena txarto aukeratuta dauela. Ze beretako, bere ustez, eskalopia gehiago, arrain baten izena. Atari da zu eskalope bat laban. Beti izaten da berdina. Ni eskalopia, karo, ez dakit. Nik ez dut bere teoria bultzatzen. Nik, barlaroetan neurtzen daren norbaitek zerbait esaten badu, bai, arrazoiak. Eta zu gaina berarekin eskonduza. Orduan... Nik aguanta bikot. Bazenekien zer zegoen. Oin, asmatu, errezeta bati, arrainana eta eskalope izena jarri joz. Bueno, bixar, momentuz, bueltan izango gara. Eta gaina, bihar, Patri parkatu. Bai. Bihar zure eta zure zenarraren eguna da. Bai, zeba? Valentin deuna. Bihar daukagu. Romantikoa, olala. Baina errezeta edo zeinengo dugu. Beraz gu koloko gauza ikasurik ez dira. Egunero maite minuta gaudenez, ez di horri kasu egiten. Lagunok, eskerrik asko menizaterren. Eta bihar, Valentin deuna egunean,